Espainiar epaitegientzat jurisdizio unibertsala desagertu zen amnistia eta oroimen historikoari buruzko legea onartu zurenean. Lege horiek benetako puntu finaleko legeak dira, eta PSOEk eta PPko gobernuek ere lege erreformak onartu dituzte, Espainiar estatuan justizia unibertsala ez aplikatzeko. Egungo estatu espainiarra frankismoaren zaintzapean dago, eta bertan torturatzaileak eta gizateriaren aurkako krimenen erantzueleak babesten dituzte, eta diktadura genozidioaren tradizioari jarraipena eman zaio. 200 hiritar horiek haien etxetatik edo lantokietatik atera zituzten eta erailak izan ziren genozidek bezala pentsatzen ez zutelako eta herritarrek aukeratutako legezkotasun demokratikoaren kontra jo zuten militarren matxinadarekin bat egin ez zutelako. Gainera, herritar horien emazte eta seme-alabak inolako babesik gabe gelditu ziren. Exekutatu guztien omenez. Eta honen bestez, besterik gabe, agurtuko zaituztegu, egun ona izan dezuezuela eta mila esker hemen izanagatik. Aio eta egun ona izan.